Ikasi ditzagun ipuinak. Hiru txerrikumeak piktogramekin. Baziren hiru txerri senideak zirenak. Handitu zirenean, txerriamak bildu zituen hirurak eta esan zien: Iritsi zaizue munduan zehar bakarrik ibiltzeko garaia. Baduzue dagoeneko nahiko indar eta osasun bakoitzak zeuen etxea egiteko. Ez ahaztu kontuz ibili behar duzuela otsoarekin. Harrapatzen bazaituzte, jan egingo zaituzte. Hiru txerriak adi-adi entzun zuten. Amak hitz egiten bukatu zuenean, bidaia antolatzera joan ziren txerrikumeak. Hurrengo egunean, hiru txerrikumeek pozik heldu zioten bideari. Laster galdetu zuen txerrikume txikienak: Zer egin behar dut diru asko irabazteko? Erdiko txerrikumeak erantzun zion: Lan on bat bilatu, eta horixe bera egin behar dut nik ere. Ondoren, txerrikume nagusienak hitz egin zuen: Ez ahaztu amaren aholkua. Egin etxe bat lehenago eta beste gauzak egingo dituzue gero. Txerrikume txikienak eta erdiko txerrikumeak pentsatu zuten txerrikume nagusienak arrazoia zuela. Baserritar batekin topo egin zuten, lastozko fardelak bilatzen zen. Txerrikume txikiena hurbildu zitzaion eta galdetu zion: Lasto sorta batzuk salduko al dizkidazu, lastozko etxe bat egiteko? Eta baserritarrak saldu zizkion behar zituen lasto sortak. Gero, txerrikume txikienak bere senideak agurtu zituen. Ni hemen geratuko naiz, azkar egingo dut neure etxetxoa, eta orduan otsoarengatik babestuko naiz. Eta agurtzerakoan, txerrikume nagusiak ohartarazi zion: Lastozko etxeak ez dizu asko iraungo, izan zorte ona. Eta txerrikume nagusienak eta erdiko txerrikumeak beren bideari jarraitu zioten. Txerrikume txikienak oso azkar egin zuen lastozko etxea. Sartu zen barrura eta esan zuen: Ez dago eski, hain denbora gutxian egiteko oso etxetxo egokia da. Orduan, lastozko faldarei bultzadatxo bat egin zien eta ia erorioan gelditu zela ikusi zuen. Baina esan zuen txerritxo txikiena: Kilikolo xamar dago, baina nik atseden hartu behar dut, oso nekatuta bainago. Horrela, txerrikume txikia txabolatik irten eta basora joan zen paseatzera. Erdiko txerrikumeak eta txerrikume nagusiak aurrera jarraitu zuten, eta zerratzaile batekin topo egin zuten. Zuhaitz baten enborretik oholak ateratzen ari zen. Erdiko txerrikumea hurbildu eta galdetu zion: Salduko al dizkidazu ohol batzuk egurrezko etxe bat egiteko? Salneurriaz eztabaidatu ondoren, zerratzaileak behar zituen oholak saldu zizkion. Elkar agurtu aurretik esan zion txerrikume nagusiak erdikoari: Oholekin egindako egurrezko etxe batek ez du asko iraungo. Elkar besarkatu zuten eta txerrikume nagusiak bere bidea jarraitu zuen. Erdiko txerrikumea laster hasi zen ohola josten eta azkar asko egin zuen egurrezko etxea. Begirada bota zion eta konturatu zen ohol batzuk ondo josi gabe zeudela. Eskuarekin bultza egin zien eta kezkaturik geratu zen. Ukitzearekin bakarrik oholek krak egiten baitzuten. Baina esan zuen erdiko txerrikumeak: Bihar beste egun bat izango da. Orain atseden pixka bat hartu eta gero jolas egingo dut. Gaur merezi dut. Eta erdiko txerrikumea korrika joan zen baso aldera. Txerrikume nagusiak aurrera jarraitu zuen. Alde batera eta bestera begiratzen zuen, baina ez zuen bere etxea egiteko leku egokirik aurkitzen. Ibili eta ibili, herri baten ingurura heldu zen, eta gizon bat ikusi zuen. Adreiluekin gurdi bat kargatzen ari zen. Esan zion txerrikume nagusiak: Hauxe da nik behar dudana. Adreiluek asko irauten dute eta gainera ez die pasatzen uzten, ez euriari, ez elurrari eta ez haizeari. Txerrikume nagusiak erosi zituen behar zituen adreiluak eta leku lehor eta itzaltsua aurkitu zuen bere harrizko etxea egiteko. Belardi eguzkitsu batean eta zuhaitz baten azpian, bere etxea egiten hasi zen txerrikume nagusia. Urarekin eta zementuarekin masa egin zuen adreiluak elkartzeko. Paretak altxatu zituenean, teilatu egin zuen. Lana bukatu zuenerako iluntzen ari zen. Txerrikume nagusiak bira bat eman zuen etxearen inguruan, bultza egin zien paretei eta esan zuen bere artean: Gogor daude, etxe honek iraungo duela ematen du. Gero, txerrikume nagusia bere etxean sartu eta atea itxi zuen. Oso nekatuta zegoen eta lo geratu zen. Hurrengo goizean, otsoa bere kobazulotik irten zen. Hau usain ederra eta hau jateko gogoa, esan zuen. Usaimenak gidaturik lastozko etxera heldu zen. Txerrikume txikia, ireki atea, ezagutu egin nahi zaitut, dei egin zuen. Hemen ez zara sartuko, badakit otsoa zarela eta. Orduan, otsoak mehatxatu egin zuen. Utzi sartzen, bestela putz egin eta etxea botako dut. Txerrikume txikiak ordea ez zion sartzen utzi, eta otsoak masailak gaziz bete, eta lehenengo putzaldian bota zuen etxea otsoak. Oso denbora gutxian irentsi zuen txerrikume txikia. Hurrengo goizean, usain bizi eta gazi batekin esnatu zuen otsoak. Usaimenak gidaturik heldu zen egurrezko etxetxora eta dei egin zuen. Erdiko txerritxoa, utzi sartzen, zure laguna izan nahi dut. Otso jauna, zoaz etorri zaren bidetik. Sartzen uzten ez badidazu, putz eta putz egingo dut, eta lurrean zabaldurik geratuko da zure etxetxoa. Erdiko txerrikumeak ez zion aterik ireki otsoak, eta otsoak puztu zituen masailak eta bigarren putzaldian bota zuen etxetxoa. Oso denbora gutxi behar izan zuen otsoak erdiko txerrikumea jateko. Iragan zen denbora eta egun batean otsoak etxe bat ikusi zuen han urrutian. Hara hurbildu eta atea jo zuen. Nor da? Galdetu zuen txerrikume nagusiak. Otsoa naiz, eta ezagutu egin nahi zaitut. Txerrikume nagusiak oso lasai erantzun zuen. Gaur ez behintzat, otso jauna, gauza asko dauzkat egiteko. Sartzen uzten ez badidazu, putz egin eta etxea botako dizut. Txerrikume nagusiak ez zion jaramonik egin, eta otsoak, beti bezala, putz egin zuen behin eta berriz, baina etxea ez zen erori, eta otsoak bere kobazulora itzuli zen. Hurrengo goizean, txerrikume nagusiaren etxera joan zen berriro otsoa. Atea jo zuen poliki-poliki. Eta esan zuen gozo-gozo. Txerrikume nagusia, oso bakarrik nago eta zure laguna izan nahi dut. Badakizu hemendik hurbil dagoen baratza batean arbiak daudela, eta badakit zuri asko gustatzen zaizkizula. Lagunduko dizut biltzen. Txerrikume nagusiak ziurtasun handiz erantzun zion. Ongi da, etorri zaitez bihar eta biok joango gara baratzara. Otsoa poz-pozik joan zen basora paseatzera. Eguzkia irten baino lehen baratzara joan zen txerrikume nagusia. Arbiz bete zuen saskia eta bere etxera itzuli zen. Handik laster, atea jo zuen otsoak. Egunon, txerrikume nagusia. Prestatuta al zaude baratzara joateko? Sentitzen dut, otso jauna. Ezin nuen lorik egin eta gauez joan naiz arbiak bilatzera. Otsoa bere haserrea disimulatzen saiatu zen. Ez zaitez kezkatu, txerrikume nagusi jauna. Nahi baduzu, sagarra biltzera joango gara elkarrekin. Txerrikume nagusiak onartu zuen eta otsoak pozik jausi egin zuen. Gau ilunean atera zen txerrikume nagusia bere etxetik. Igo zen zuhaitzaren adarrik altuenera, bete zuen saskia eta jaistera zihoala otsoaren ahotsa entzun zuen. Oso goiz zabiltza, beti aurreratu egiten zara. Txerrikume nagusiak erantzun zion. Bai ederra daudela sagarrak, hartu bat. Txerrikume nagusiak urrutira bota zuen sagarra eta otsoak haren bila joan zen. Itzuli zenean konturatu zen txerrikume nagusiak berriro engainatu egin zuela. Zuhaitzaren ondoko etxean sartzen ikusi zuen txerrikumea. Otsoa laster itzuli zen txerrikume nagusiaren etxera eta esan zion. Gaur feria dago herrian, han izango naiz 6:00. Oso ondo, plazan ikusiko dugu elkar. Ordu bietan heldu zen txerrikumea. Ferian, kupela bat bete irin erosi zuen eta etxera abiatu zen hari bueltaka. Aldapa bat jaisten hastera zihoala, otsoa ikusi zuen behean. Sartu zen kupelan eta txiribueltaka hasi zen hodei zuri baten barruan. Otsoak ikusi zuenean kupela bere gainera zihoala, buelta hartu zuen. Txerrikumea handik laster heldu zen etxera. Eta balde batean ura jarri zuen berotzen burutzeko. Otsoa ilunabarrean joan zen txerriaren etxera, eta han jakin zuen kupelaren barruan zihoana txerria zela. Eta haserre bizian garraxika hasi zen. Aspertu nago zure adar-jotzeekin, tximiniatik sartuko naiz zure etxean eta jan egingo zaitut. Otsoa teilatura igotzen ari zen bitartean, txerriak egurra bota zion suari eta eta hura irakiten zegoen otsoa tximiniatik behera jaisten hasi zenerako. Faldera erori zen otsoa buruz behera eta hantxe erre zen. Handik aurrera, txerria oso zoriontsu bizi izan zen. Eta hala bazan, ez bazan, sar dadila eta kalabazan. Eta atera dadila Azkoitiko plazan eta saguzarra dago.